atzaldeon. Bueno, hemen gauz, amets, aitetxo eta peru. Eta inbiuna da, esperimentotxo bat, erronkatxo bat daku hemen. Biharrezko materiala da, kutxillo bat, limoia, limoizukua, guia aldendi badako, zati lehen probatxo bat inju, baina hemen bezezetako, bikarbonatua eta jaboia. Eta intentzinoa da, sumendi bat egiten dauen efekto berdina egitea. Itxura hanez, egiten daue limoian zukuak eta bikarbonatu golako reakzio bat, eta ez da karbono dioxido urtetzen da, edo danalakoa. Baina, bueno, ikusiko zuen, beria lehen duta. Peru, lagundu. Venga. Iepa. Hau. Vale, hau potentxoa. Txoen. Apurtxo bat, venga. Vale. Ya está. Venga, ametz. Gero, beste ipurdixa da mozteixa hau, gero beraketako... Bai, baina... Hola. Baina atzamarra fuera, venga. Hola, Neko. Oso ondo, a ver. Fenomeno. Malo. A ver, oin emixagoena da, sumua eta piti matingo xagola, samurro bezateko ze, ez dela limoia da egiten txako igual apurtu. Igual apurtxo da apurtuko da, baina, bueno, laze. Egixo, sumua eta da. Enik! Venga, tara. Venga, baina auro grabaien gadizta. Venga, ez dela iru honetan. Vale, oso ondo, saiatu. Kontuz. Apurtu behi. Vale. Oso ondo, hemen. Vale. Gordo. A ver, oingo xa hemen zulotxua apurru bat. Ina gutxi. Ina urten gara. Ingo xa hemen zulua, gero sartzeko, jaboia, bikarbonatu eta iztori xorreanak. Bueno, vale, venga, Peru, venga, bota. Pitintxo bat, Vale, oso ondo. Kategoria. Pitintxo bat ditxu, ya está. Venga, metz, oin bikarbonatua, beste apurua ditxu hau. Oso ondo. Ja, asko! Ya está. Ez da sartzen dixau. Eta on ja bukaketako... Jateko da. Bueno, batzutan, bihotzerria guenean da. Epa! A ver. Tatxo hau binko txauez. Kusi? Gusten dozue? Zela gertzen da sumendian hori? Ba, bueno, egisa da hau gukan preparatuta, hola iteko sumendia bezala, eta baina ondiok ingo dago, Kusi? Hala ba, hau da gure gaurko erronka. Agur? Zan agur? Agur!